Eta gaurkoan Navarraldeko lagunak etorri zaizkegu bisitan, datorren asteburuan izan ere globalizazioaren inguruko kongresu bat antolatu dute, horretarako Angel Rekalde, hementxe dugu Navarraldeko zuzendaria, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri beti bezala Xaloa telebistara. Eskerrik asko. Bueno, konta iguzu, zer dela eta pentsatu duzue globalizazioaren inguruko kongresu bat egitea? Bueno, globalizazio esaten duzu, eta egia da, gaia hori dela, baina nik esango nuke benetazko gaia dela, beti bezala gurea dena, ez? Ondarea, gizartea egiten gaitun aberastasun hori, ondarea, oroar, paisaia, memoria eta barra, ez? Baina, bueno, eraman nahi dugu egoera zehatz batera, benetan, gertatzen ari dena, ez? Globalizazioak guzti hau, herri bat den guztia, hankaz gora, haizeatzera edo mugitzea, ez? Nola hasi ginen? Begira, orain dela 2 urte hasi ginen beste gai batekin, eta zen ondare industrialarekin. Momentu honetan, badaude, olako instalazio pila hor gelditu dira, zarkituta gelditu direnak, ez? Lantegiak, fabrikak, eraikinak, eta bartabar, ez? Eta halako baten, aldaketa teknologikoarekin, askotan, itxita, abandonatuta, zarkituta, hor gelditzen, eta dago denetatik, ez? Fabrikak, trenak, trenbideak, plazaola, irati, errotak, zubiak, gauza asko, ez? Ze egiten duzun horrekin? Ondarea da, garai baten, ez dakit, islada edo grafismoa, hor irudia ikusten duzu eta hori, eta bere balorea dauka, ez? Nola bizi izan gehan, nola garatu dugun gure herria, urte askotan, ez? Eta zer egin guzti horrekin. Hasi ginen hortik, ondare industriala eta nola ikusi, debatea, oso debate hau toki askotan garatzen ari da. Pentsazu, Europa osoan iraultza industriala hor gelditu dela eta gaur egun gaude beste fase baten. Hortik abiatuta eta hurrengo urtean pasa ginen beste atal batea, eta ondarea eta paisaia. Azken finean, ondare industriala da gure paisaiaren atal bat. Eta konturatu ginen paisaia kriston balorea daukala gure bizitzan. Hor oso lotuta dago gure sentimentuekin, gure eskarmentorekin, gure esperientziarekin, gure memoriarekin. Eta bai, hori ere ondarea dela. Bueno, guzti hori landuta, konturatu geha hemen badagola arazo bat, edo badagola egoera, arazo baino egoera, ez? Eta egoera berezi hau da, globalizazioa atope datorrela, eta mundua astintzen ari dela, eta ze egiten dugu guzti horren aurrean. Eta baita ere, zertan jotzen digun, ez? Ez bakarrik zea datorrela baizik da, nola eragiten digun, ze ataletan, eta barrez. Eta orduan, globalizazioa hor dago, eta globalizazioa nolabaiteko homogeneizazioa sortzen du edo bultzatzen du. Eta, herri bakoitza badauka beren nortasuna, bere identitatea, eta hor arriskua, baina ez arrisku teorikoa edo abstraktoa oso zehatza. Horren inguruan, horregatik, globalizazioa bai, baina globalizazioa zer egiten digun, hori da, nik esango nuke hori dela aurtengo gaia, sinposioaren gaia. Nola tratatzen ditugu gure iraganeko egiturak? Normalean nahiko gaizki. Normalean, orain arte ez ditugu baloratu, gure herria oso praktikoa da, daukagu kultura bat oso, askotan komentatu du, letxugak egin behar direla, letxuga, tuerkak, olako gauza materialak. Horren atzean dago kultura bat, dago balore batzu, daude herri baten egitura osoa. Eta hori ja ez dugu horren beste baloratzen. Eta orduan, lehendabizik kontzientzia hartu behar dugu, eta momentu zehatz batzutan, baita ere, defendatu, landu, eta horregatik dator olako gogo eta olako sinposioa ez. Adibidez horren eredu izan daiteken herrialderik, baduzue buruan, adibidez ikusten dugu ez, hementxe bertan Gazteluko plazan egin zena ez? Plano guztietan. Zer eramanen zen, edo zer egin zen hor behantzagon guztia. Hori da adibide mingarria. Ze hor nahazten da gai bat intentzio politikoekin. Horratzean zegon perspektiba ideologiko bat, politiko bat, eta hor agertzen den ondarea inkomoda da, ze azken finean esaten du herri honek historia handia daukala, oso garbi agertzen dela hor herri hori baskoia izan dela, beren nortasuna aspalditik datorrela, sustraiak ordo dela, eta ezabatu, inkomoda zelako, ez? Ezabatu nahi zuten. Baina ez da bakarra, hor nahi baduzu maltzurkeri dago.
baina oroar baita ere zabarkeria, euskeria dago, ez? Eta, bueno, dazkazu, eraikinak, batzuk oso garbi, jauregi bat, ez dakiz ze jauregia. Ba, bueno, hori garbi da, baina lantegi bat, edo arrobi bat, ze egiten dugu olako gauzekin. Bueno, ba, pentsatu behar da, ez da ezabatu behar, ze azken finean, gero datoz, beste belaunaldi batzuk, beste gazteak eta hori, eta halako baten mundu hontan daude. Bueno, ba, ulertu behar dute nola egin den mundu hori. Hori balorea da, ba, gure herria ulertzeko, baloratzeko, eta azken finean ulertu behar da gauza bat. Nahiko astratu ulertzen eta hau nahiko astratu dela, baina oso zehatza da. Ondarea da, iraganekin lotzen gaituena. Iragana hor dago, eta hortik etorri zaiguna da ondarea. Baina baita ere ondarea da etorkizunarekin lotzen gaituena. Ze azken finean guk egiten duguna izango da etorkizunerako oinarria. Hori zaindu behar dugu, hori gure etorkizuna da, ez da iragana, da gure etorkizuna. Landu behar dugu bi ataletan, ez? Eta, bueno, alde batetik, baloratzen jakin behar dugu. Lehenago aipatu dugun moduan mundu mailan badago herrialderik gutxienez ez zait ikusten da hemen trataerari dagokionez askotan ez dela modurik egokiena, ez? Erabiltzen dena gure ondarea zaintzeko eta babesteko. Munduko beste herrialde batzuetan oso, ez dakit, modu oso desberdinean tratatzen dira. Iraganeko egiturak, ondarea... Hor paradoja daude, eta kontatuko nizuta, oroar garbi da, zu pensatzen duzu, bueno, Egiptoko ondarea, kristona, Greziakoa, eta bar, ez? Hor badago paradoja bat, eta jarriko nizuke, hor benetan jakintxoak izan direnak, izan dira inglesak. Inglesak imperi izan dira, eta jun dira tokiz-toki, zer dagoena, ras, lapurtzen. Nik deitzen dut bromatan, horitzen naiz, kriston impresioa egin ziala British Museoa. Eta nik esaten dut, nik izena jarri nion Brutus Museoa. Azken, brutalidade baten emaitza da. Emaitza, baina oso ona, hori hola, ez? Brutus Museoa, baina British Museoa. Eta arazoaz, eta British Museoan aurkitzen duzu, Egiptoko ondarea, Greziakoa, eta ikusgarria da, Greziako Partenoneko hondakinak eta hori ez, Inglaterran. Beraiek jakin dute baloratzen, Grezian baloratzen, eta Grezian ikusi dutenean bere ondarea, Inglaterran esaten, hori gurea da, gurea, baina zu botata zeneukan. Hori ikusten duzu ze paradoja, bestek baloratzen dutenean, ulertzen dutun ze balorea. Hemen, lehen esan duzu, Gaztelu plazan gertatutakoa, gauza bera, hori anagertu zena, ikusiko bagenu orain, Louvren edo olako museo baten esango dugu, baina nola, hori, erromatarren garaiko olako ondakinak, eta ez dakizer, eta musulmanen garaiko ez dakizer, eta nola egon daiteken hor? Bai, orain baloratzen duzu, ez? Gurean, gure artean dagoenean, jakin behar dugu hori baloratzen. Horregatik hor gaude paradoja hortan, ez? Herri askok ez dutela baloratzen berea, baina bestek baloratzen dutenean, orduan konturatzen dira. Baina, hori oso... Minkentzen egutenean, ez? Triste, baina, hola da. Bai. Modu oso bortitzean eragindu globalizazioak gure ondarean, Euskal Herrian? Prozeso bat da, ikusten ari gea, aldaketa sartzen ari dira, izugarri, baina sartzen ari dira atal askotan, gure bizimoduan, gure jardueretan, gure ohituretan, gaur egun denok dauzkagu, telebistak, ordenadoreak, sakeleko telefonoak ja ez dira telefonoak, dira ordenadoreak eta komunikatzeko tresnak. Gaztetxoek gaur egun daukate kriston habilidadea horrek, eta komunikazioa aldatzen ari da. Hori da atal bat, baina gauza bera gertatzen da, hizkuntzarekin. Orain, hartzen dugu, egiten dugu olako zentro bat eta BEC. Ez dakit, center, izena jartzen dugu inglesez. Denetarako inglesa sartzen ari da, denetarako. Hizkuntza nun geldituko da. Gauza bera gertatzen ari da, toponimiarekin. Eta toponimia da, herri baten kultura, lurrarekin lotuta edo hori ez. Lurra izendatzeko, lurra humanizatzeko gizarte batek erabiltzen duena. Toponimia, hizkuntza, kultura, baina baita ere ondare materiala, esan duguna, ondare industriala, aldatzen ari dira teknologiak. Gaur, garai baten fabrikak oso lotuta zeuden, adibidez errota, produktuarekin. Zuk garia daukazu, irina egin nahi duzu, errota. Gaur egun pabelloi erabat impersonala egiten duzu, eta hor egin daiteke
Edozein produktu, plastiko, ez dakit zer. Eta orduan, lehengo instalazioak oso bitxiak, oso nortasun handikoak ze lotuta zeuden prozesuarekin desagertzen ari dira. Plano guztietan, prozeso berriak sortzen ari dira eta mundua aldatzen ari da. Bueno, gu jakin behar dugu, nola aldatzen ari da, ze zaindu behar dugu, ze defendatu behar dugu, ze nola aprobetxatu. Eta kontuz, globalizazioa ez da katastrofea, bere alde positiboa badauzka, garapena, rekurso gehiago, eta bar. Jakin behar da, zer da nona, azken finean, aldaketa izugarria da, eta ondo kokatu behar gea horren. Herri txikiak beti problemak izan dituzte, herri handien eta potentzien aurrean, ez? Bueno, horrek ematen dizkigu baita ere rekursoak, adibidez, komunikazio mailan, garbi da euskara ondo kokatzen ari dela, hori komunikazio alor hortan, ez? Blogs, webs, eta bar. Baina igual, gero, kaleko erabileran galtzen ari gea. Bueno, hori da pentsatu behar duguna. Osongi, hau guztia kongresu batean landuko duzue, zein da prestatu duzuen egitaraua gai honen inguruan eztabaidatzeko? Bueno, egia esan, 3 egun dira, gauza desberdinak, benetan sinposio dena da larunbata, 20an, urriaren 20an, baina lehenago bi atal jarritugu. Alde batetik, dokumental bat, globalizazioa nolakoa dan, en el mismo barco izenekoa, da dokumental bat, elkarrizketak eta gogoetak eta hori, eta partaideak oso interesante dira, alde batetik soziologo famatua Zygmunt Bauman, eta beste aldetik Uruguaiko presidente lehendakari ohia, ez? Jose Pepe Mujica, ez? Holako jendea. Hori izango da ostegunean, urriaren 19an. Hurrengo egunean, ekarri behar dugu Santiago Albarriko, filosofoa, Tunesen bizi dena, eta bera lekukoa izan zen bere garaian, udaberri arabe horietan Tunesen. Eta orduan, aditua da globalizazioan prozesuetan, ez? Eta hori, globalizazioa berez zer den ondo azaltzeko, ekarri behar dugu, hitzaldi irikia izango da, Zibikanen, ostiralean, 20ean. Eta gero ja, 21ean izango da, sinposio bera, holako betiko dinamika ez, ponentziak, paisaia, euskara, ondare industriala, inguru giroa, eta gero jarri nahi dugu, nire ustez oso gai interesantea eta da, mai inguru baten bitartez, aditu desberdinekin, Joseba Santamaria, Carlos Vilches, Joaquín del Valle eta hori, horien bitartez gogoeta bat, gure kultura globalizazioan aurrean. Ze gure kultura gauza asko hor sartzen dira, eta atal desberdetik, komunikabidetatik, soziologiatik, lurraldetasun aldetik, inguru girotik, hori da. Nire ustez oso interesantea. Ze aterako den, hori da mai inguru bat, ikusi behar da han bertan. Osongi, eta parte hartzeko edo zein irekia dago kongresu hau? Bai, irekia da publiko guztietarako. Berez, egia da sinposioan parte hartzeko eta jarraitzeko izen eman behar dela, inskripzioa egin behar dela, baina beste biak ez, bai dokumentala eta bai globalizazioaren hitzaldia Santi Albarekin, horiek irekiak direla, edozein jun daitekela, baina bestea bai. Izen eman behar dela, sinposiorako eman behar da Navarralden, deitu, bestela badago formulario bat, webgunean sartuta izena eman, edo iskribitu, edo esate dizute, email bat edo dei bat, eta egingo genuke. Osanki. Interesgarria, ez? Kongresu hau azken finean mundu honetan bizi gara, askotan ez gara ohartzen, ez? Gertatzen diren gauzetaz oso azkar bizi garelako, ez da? Bakoitzak badu bere realitatea, baina pixkat bola hortan sartzen gara. Eta askotan pentsatzen dugu olako gauzak gureak eta hori aintzineko gauza direla, altxorrak, baina zarkituta eta hori, ez. Gaurko egunerokotasunean, hor badaukagu erronka eta jakin behar dugu hori guzti hori kudeatzen eta bideratzen eta ulertu behar da, ez. Gaurkotasuna da. Eta etorkizuna ere bai. Eta lehenago ere aipatzen genuena, ez? Batzutan ez da soilik globalizazio kontua, baizik eta politika kontua ere, ez? Batzutan asko eragiten du horrek. Adibidez, ez da modu berdinean bisitatzen Amaiurko gaztelua, ala herri berrikoa.
Ez, oso errealitate desberdinak dituzte bai batak eta bai besteak, ez da? Hori da beste klabe bat, batzutan istilutan edo sartzeko alde batera uzten dugu, baina hori da beste klabe bat. Dena politizatuta dagola eta jarrera politikoa baita ere eragiten dutela nola hurbiltzen zean, nola hartzen dituzu, nolako gauzak, ez? Baina, berez da gai soziala, gai kulturala, gai politikoa, ikuspegi, inkluso nik esango nuke morala eta guztiz, Eta ondare guztiak garrantzia duela gainera, ez da? Noski. Hori ere buruan sartu behar da, noizbait. Noski. Oso ongi, Angel, mila esker, ea jende asko animatzen den, kongresura oso interesgarria izanen da, eta nahi duzen arte. Bale, mila esker, beste bat arte. Mila esker.